Ni hain izen naiz eta orain ipuin bat kontatuko dizuet. Lehoi polizia. Bazen behin Joei deituriko lehoi polizi bat. Joei goianean lan egiten zuen, eta edozerren laguntzen zuen. Egun batean paseatzen ari zen bitartean, aiene, Lia lagartija hilda aurkitzen du, puñal bat lurrean aurkitu du. Joek Lia lagartijaren aitekin hitz egiten du. Kaixo, Liaren aita. Liak ea norbaitekin gaizki eramaten zen esan dizuete? Beno, patioan jolasten ari zen bitartean, elefanteak toboganetik botatzen ziola esan digu bakarrik. Eskerrik asko zuen laguntzagatik, esan zuen Joei lehoia. Elefantearen gana hurbildu zen, baina elefanteak ere puñal berberarekin hilda dago. Zerbait pentsatu behar dut, ez dira bakarrik hil, baina nor egongo da gatazka honen atzean? Oihaneko animaliekin hitz egiten du, armiarmarekin, jirafarekin, tigrearekin eta azkenik tximinoarekin. Tximinoak esaten dituen gauza guztiak oso susmagarriak dira, eta Joei lehoiak pentsatzen hasten da. Joei lehoiak ideia bat dauka. Gatazka honen atzean dagoen kulpablea tximinoa da. Oihaneko irakasleak Lia lagartijak eta elefanteak platano bat tximinoari kendu zietela esan dio Joei lehoiari. Eta tximinoari platano bat kentzen badiozu, hain ezer zegoenez, hil egin die biei. Bizitza osoko kondenak jasoko du tximinoak, bi animali inozente egin dituelako. Eta ala basan edo ez basan sarradila Oihaneko plazan. Amaiera, espero dut zuen gustokoa izan dela, beste baterarte, agur.